urrengo lan taldeari, talde lana dena, importantea, ez? Oso importantea da. Ba, hemen gauza, ondo eramaten dira talde lan sendo bat osatzen balin bada eta asko zerrexago. Dira, oza, ez du, ba, talde bat izatea importantea da eta ondo etxertatzea. Transmisioa oso importantea da, lan bat utzita beste bat zure ordez etortzen denean, ikusten ez du hor, ez da arazo berezirik egongo, ze bueno, zure lan taldeko batzu jarraituko dute, ba, ez? Untzen zuertan ez ikusten ba, berezirik. Arrexe ikusten dut, eta gainera, ba, hemen egon dian Jon eta Leitzek, kontrolatzen dut hemen, gertatzen dana, dana, ose, badakite dana, oso lan estu egin dugu, badakite dana, alkateak dakiena bere irakite eta... Eta ez duela arazo ikusten kontrakoa, ez? Oso, harin izan hau da, transizio hori. Bai, harin jazte, jendea, etortzen da jende berria, hasi eran, normala da mozela egon da, despistatuta eta informazioa nana bat etortzen zula, alde guztietatik eta ez dezula gainea kontrolatzen, ez da, hitzak eta lenguajea eta dana, hasi eran da... Bai. Aipatu izan ez duzu, lehenko urtia hortak gurean, ez? Urte bete gutxinez, ez? Zabezu, hau zer da, baina ez dizu ematen, momentu batean izan ditzen gune, junior, ez da behiten zegara, zian, ez neukan kapazia egiten aso bintzen, ez egun ulertzen, entzuten una. Horrela da, ikuntzan bat ez ere da, baina, bueno, baina ze gauza dauden, ze proiektua dauden, dana ze arazoak dauden, hemen, deno daki gordun, eta Xabierrekin ere, ez da, jarriera batzuk egiten egin, horrela. Eta gero hori memorandum bat esan dugu, zera, prestatuko izut, idatziz gauza komplikatuena, bat ez ere irigintzakoak, ze oso, ja, eskapatzen, esplikatuko izut, baina hori moza izut. Orduan, gutxena resumen bat egitzeko, hau, zer da, eta krak, ba, hori egitzeko, eta ez, eta ez dute... Bilera batzuk egin dituzu orduan jaxio erarrekin, animatuta ikusten duzu, animatuta ikusten duzu, lantalde berria, gogotxu. Bai. Gogotxu, eta ondo, nik uste ondo horrekatutako